Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nekia izan naiz, azkengoa, eta hori, 20 urte ditut. Lesakako gazte bat, 20 urte ditut eta ikasteran naiz haur hezkuntza eta afizio bezala gustatzen zait mendira joatea eta futbolen aritzea. Ni Anete Etxea naiz, lesakarra ere, 21 urte ditut eta gehien gustatzen zaiten gauza naturakin lotu dagoen edozer gauza egitea eta lagunakin eta hola ibiltzea. Eskolaz kanpoko ekintzarik badokazue? Bai, bada. Badira elkarteak eta denbora pasa bada. Bai, gehien bat nik uste kirol mundun, ez? Bai. Futbola, pilota, gero atxaletan ere bada aisialdi taldea bezala, ez? Pixkote zaintzara bideratu bezala. Haurtxokua. Eta gero badire atxaleko, udaleko gisa batzuk ere. Pistina, bai. Igeriketa eta holare bai. Eta orokorren hori, bai. Dantza ere. Dantza, euskal dantzak. Bai, bada aukera. Bai. Kirol arloan zer dago? Kirol arloan, kirola badugu eskupilota, pilota orokorrean dugu, rutbia, futbola azkainen bertan ez da, baina ondoko herrian bada. Eta atletismoare bai, atletismoare talde hon bat badugu azkainen. Eta segur aski bat anzten dut, baina, bueno. Futbol taldik, bai, zortzi urtetatik hasita heldu zaren arte badaukera futbolen aritzeko adibidez, pilotan ere normalen tendentzia dute txikiguk aritzeko. Heldutzen joaten zaren egin joaten zara hori pixo baztertzen. Eta kultura arloan? Kultura arloan bada azkainen musika eskola politu bat. Gitarra, saxofonoa, kantua eta hainbat beste instrumentu ere badira. Bertsolaritza ere egiten da. Ikastolan egiten da bertsolaritza, denentzako, baina ikastolan egiten da. Eta gero dantza talde bat ere bada, azkenean. Baderki. Dantza orokorrin gaztetatikan egiten zerbait, ez? Bai, hasten dire 5 urtetatik. Hasten gara 5 urtetatik eta gero ja nahizun arte. Hori da. Bai. Antzerkia uste dut bai badela. Antzerki taldea. Zain, ikuste gehiago bideratu dagoela dena kirol, bideratu ez da gehiago, aukera nitzak badirela kirol
mundutan zerke eta hola, pues... Bueno, eta musika ere, musika eskolare bai badago, bai bertso eskolare bai bada, eta bai, osa badire... Bai, kirolaz aparte ere badire aukera. Bai, badire, bai. Bai, sortzen juzte, pues, ekitaldi do jardura diferentik ez, pues, bai, mendirterak edo egun pasa bat, edo... Bai, badire ere bai, bueno, elkartin bertan badire, bai sokatira, bai futbola, lerrodantza, bai lerrodantza, bueno, erranduna mendirtera eta bueno, menditaldea bezala, badire, bueno, bertan badire talde bat bino gehiago gauza desberdinak iten txuztena. Bai. Eta bai adin tarte diferentetako ez, normalen badau itxurare pues, gaztintzako zuzentzen diren gauzak, ekitaldi antolatzen, bino helduntzat ere kriston ekitaldi pila eta antolatzen txuzten. Aukera pila, bai. Bada, bai musika banda, bai txistulari taldea, akordeonak ere badire, pandereta eta trekitixa taldea, badire, bai musika arlunero badire taldea. Gero gabezuatza talde pare bat ere badire, eta hoxe nik uste horiekin, erraten nuke. Da, Tantiromairo Euskal Folklore taldea eta hori, adin tarte desberdintako taldik, ez? 5 urtetatik hasi, 30 tarte hor bitarte, taldik. Gero, bueno, emakume helduk ere badute beraien taldea lerro dantzana, eta horretaz gainere bada, badire, nola dire, mutxiko taldea, bada, ez? Bai, osea, badire aukera, bai, badire aukera. Herriko gazteak orokorrean nola ematen duzu denbora librea? Denbora librea, lanetik bueltakoan esango du. Lagunen artean, kirola edo parla partida eta lako gauzak egiten astean zehar. Eta gauza komplikaturik ere eta gero asteburutan besta giroa. Leheno errandugun bezala, bai nik uste kirola egiten, ze pandemiakin ere, azkenen ez genuen aukera handirik ere, eta nagusitu zen nik uste mendira joatea bai bizikletan ibiltzea, korrika, oinez, kirola egitea ez azkenin hori. Eta gero ostatutan tare bai, horre elkartzen gara. Nagusiki ostatutako terrazatan zerbait jartzen du, eta gero ere bai joera handia dugu do joateko ikustera futbol partidukta. Elkartzen gara gazte haunitz futbol zelain normalin atxaldetan. Modu librea edo antolatua nagusitzen da? Biak. Batze librea, batzuk momentuko betiko planak. Baina hori da, beti gaztetxera bueltatzen naiz, baina gaztetxeak antolatzen dituen herriko ekitaldi gehienak, hori guztiak antolatzen eta denbora pasatzen da. Antolatu ondotik ere baliatzen dugu gure artean fariak eta egiteko. Normalen gure kabuz jaten gara. Kuadriakokin do, bertzen horretxekin do, eta hori lehen errandun bezalare bada, beti gaztek elkartzen txun irteira batzuk ere, ez ziela aste bururo, bino... Bino gu normalin gure aldetik joaten gara, bai. Eta ze aukera dituzu herrian? Kirola, mendia? Bueno, aixialdiak hori, hondartza, mendia, kirola, partidu bat egiteko edo lagunen artean. Eta, besterik ez, musikare egiten da, musikarrik eta, baina hori. Beste egiteko ze ohitura dituzu, Besta, herrian antolatzen delarik besta egun bat edo, normalan bueltatxo bat edo egiten da. Gero, herri oso aktiboa bestarekiko, baina izaten da. Eta gero, gehienak joaten gira ondoko herritara, astebururo, beti izaten da inguruko herri batean besta bat, eta elkartzen gira. Gu gara aitzemenguk, eta gehiena gustatzen zaiguna da nik uste hemen elkartzea eta hemengo gaztikin eta hemengo giro hontan. Bueno,
bai atetzen garela hemendik ere inguruko herritara eta hola... Malerrekara, Baztanera eta ere bai agertzen gara nozpenka, Bai. normalin Hemen. herrien. Bai. Eta ze ohitura daude ligatzeko? Ligatzeko? Bakoitza gaitu ohitura ezberdinak, eta ez dugu denek ohitura berak. Edo zetoketan. Ez dakit. Egia erran hemen ingurun gehien bat, muitzen garen ez, Bai, eta nik uste ez dela ez da... Osa, ez gaela hortara joaten ez, eta pasatu da, eta baino. Normalen, hori, bai, errandugun bezala hemen ingurun egoten gara. Bai. Bai. Eta bidaiatzeko? Bidaiatzeko... ez dago ohiturarik. Da... motibatzen diren batzu, edo motibatzen direnan, bai joaten da, eta punto. Egia erran ez. Normalin egun batek irterak dola zaten dire bidaiak eta kuadriakun artin dozpenka, bino. Bai. Gustatuko zitzaigun bai holko zerbait itia, baina azkenin bakoitzak ere badu bere bizia do... Ikasketak do lanakin honizan ere gaude nahiko mugatu, Bai. atetzera eta koinzitzera denak batera. Bai, bai. Eta ostatuetara ateratzeko? Ostatuetan, azkain bat zere, badira ostatuak alare, badira 5-6 ostatu. Euskal giroan eta gazte giroa eta plazako txokonan gelditzen da, eta besterik ez. Nik uste estet arte zerria dagoela nahiko hila gaztin alditik ez, osea, gehiengu kanpoan bizitzen, do lanin, orduan pixkot rutina hortan, astelenetik hortzilela, rutinari eta asteburutan ja. Bai, gero hortziltan hori, ja jendia tortzen dela kanpotik ezakitze eta pintxopotere izaten dugu hortziltan. Eta gero ja hortik laruntare bai ateri azkein afaltzera ezakitze kuadriakukin, eta bai hori. Bai, eta gero ja igandetan berriz, denak... Berriz buelta. Bai. Nola sortzen dira harremanak herriko gazteen artean? Hasi hasten dira hori, eskolatik, ikastola eta eskola diferentetatik. Gero segitzen du kirol munduan, errutbia, pilota eta mundu hortan. Eta gero azkenean bestan herri gehiena ezagutzen da bestaz. Nik uste... Kuadrieta normalin egokitzen zaiguna txikitatik ez, ikastolatik eta nik uste horrek bideratzen jula desente kuadriak, eta gero harremanak azien hartin, nik uste bestaz do... Bihar bat badenik ere igual elkartzen garela gehiago, eta bestaz ere azkenin, garela herri txiki bat eta bestaz elkartzen gara, eta bai. Gauza desberdinak iteko orduan ere saiatzen gara elkartzen eta hola... Bai, eta edo zerritxeko behar lima dugu laguntzare problemi gabe, bada konfiantza desente gerra. Gazte eguna eta hola egiten denik ere, azkenin hor elkartzen gara denak, eta bai. Zein da harremanen garrantzia ikastetxetan? Aski garrantzia handia izango, duela esango nuke, ikastolan izan ginenak, oandik segitzen dugu lagun edo inguruan gutxienez. Eta lagun gehienak ikastetxetik, izan ikastolatik edo kolegiotik edo lizeotik, eta berdinak segitzen dugu. Gure hasieran behintzen nik uste baietz, hemen hasten garenik azkenin ikastolakuk, eskolakuk, ezakitze, adinare bai igual, gero ja behin berara joan eta hori hasten zara bertze batzukin harremana izaten, eta azkenin gure kasun behintzat bukatu dugu adin desberdinetakuk elkartuk, eta bai eskola bai ikastola, ez dakit azkenin. Igual gaztegotan eta bai kondizionatzen izula ez bezala, nioia behin adin bat ola masi urtetan do elkartzen zara zure estilokuk eunez, eta horixe. Eta harremanen garrantzia lanean? Lanean, ez aspaldi lanan ari, baina nik lan giroan laguntasuna badut. Ez azkainen, ez dut azkaineko lankiderik, baina laguntasuna lanean aurkitzen da. Nik uste orokorren gara bastante irekik lesakarrak eta joatin ere do ibardinera dola dikenela harremanak eta
nahiz eta udan bakarra mantenju, pues, direla bastante senduk nik uste. Bai. Eta bestetan? Bestetan lagun hainitz egiten dira. Eta sare sozialetan? Eta nire kasuan ez, gero izango dira kasu batzuk, baina nik ez sobera. Azkenin, mira, sare sozialak dire gauza bat, nik uste, osea, harremana, pues azken segitzen zula jendea igual berez harreman bat ez duzuna hola, eta ez dakit, osea, behaitz diferentea nik uste alde hortatik. Sare sozialetan, pues WhatsApp ez da igual gero gure hartin ere, osea, egunerokotasunen ere, ez garen egoten ere, pues igual hortik ere laguntzen digu... Manteintzeko eta balio izan digu, orokorren ez du hola indarra hondirik sare sozialek gure herrien nik uste. Harremanak ere ekitzeko eta orduan normalin aurrez aurre. Osea, azken hori harremana dela egoten garenik, eta hori da gure harremana azkenik. Gure harremana ez da egotia egunero WhatsApp ez solasten do, osea ez. Nik uste hiriko jendikin do, nik adiez unibertsiaden ikusten dena jendia izautu sare sozialan bidez, eta ez dakit hori nik nun bizitu bezaren nuainen presentez. Ez dakit, nik uste ez dagoela hainen indarren, nik uste harremantzeko modu hori do. Geografikoki, zer emutako gazteen artean edo harremantzen zarete? Gehienak hori, Sara, Senpere, Urruña, Donianen gazte euskaldun asko falta da, ez da gutxi aurkitzen dira. Orduan ez dira ikastetxetik eta asko pasatzen, orduan ez da lotura inbeste. Eta bueno, gero batzutan, ni bezala beran eta inguru horietan, batzuk baditugu lagunak eta ez da arazorik. Orokorrin bortziriko bertzerri, bera, igantzi, arantza eta etxalarrekukin. Eta gero ja, malerrekara normal ere badugu joera joateko. Eta Gipuzko aldera Onjarbi eta... Oiartzun eta igual ere... Oiartzun ekukinta ere, inguruko herrikukin egia erra. Bai. Sare sozialen eragina handia da? Gauzak zabaltzeko eta praktikoa da. Praktikoa da ekitaldiak eta zabaltzeko. Gero bestela, ez du gauza handirik ekartzen ere. Harremanak ere ekitzeko orduan ez. Nik uste dena sortzen dela aurrez aurre, ikastetxetan tare bai hola herri desberdinetakoekin ere harremana estutzen joaten da. Orokorrin, sare sozialak indar sobera nik erranen ez dutela. Ez, nik uste ez ere. Osa, azkenin nahiago dugula hori ez, arpegira do hola izautu aurrez aurreko ezagutza hori ez nik uste. Bai. Azkenin beti gelditzeko ez da egit. Hortako bai. Bai, eta igual gauzak antolatzeko orduan ere, pues igual, azkenin hori bat, dagoela punta bat bertzea bertzien, eta gauza eta solasteko eta hola, bai. Bai, baina bertzelan ikuste ez. Orokorren ez. Eta herrikoen artean egoteko erabiltzen duzu? Sare sozialak baino gehiago hori zenbakia WhatsAppa, talako... Ez dira sare sozialak kontsidatzen, baino... Ez da urrun, baino... Frango nuke ez. Eta herritik kanpo daudenekin egoteko? Mezuz, dena hori. Mezuz, WhatsAppa eta... Bai, ibiltzen. Bai, igual gehiago da deitu eta sare soziala mio gehiago nik adidez deitu eta solastia ez. Eta sare sozialak, bai, igual gaztien arti maute indar gehiago gure arti minio baute presentego bezala egunerakotasunin, ez? Bai. Minio hori, bai, kanpokukin azkenin, bai, biharraztu nola bait, hortako ongi da sare sozialak adibidez, kanpokukin eta solastu alizateko eta hola, baduz aukera hori. Euren berriak egiteko eta harreman hori manteintzeko ere. Mugikorrak kendu dio lekua elkar zuzenean egoteri? Ez nuke esango. Batzutan bai, batzutan kendu dio. Gero hemen gehienak usten gira eta baliatzen du hori antolatzeko eta gero bai. Batzutan hobeto da mezuz zerbait lotu ordez bilkuran bat egin eta dena aipatzea, baina
ez dio hainbesteko galerarik egin. Nik uste hemen ez. Hemen, igual gure ingurun nik uste ez. Osea, gara bastante, azkerin mobia bai ibiltzen zu, ibil barrazu. Osea, gaur egun, pues bueno, ez? Mino, nik uste orokorrin ez, eta guain igual txikiaguk direnak bai badutela, daudenik elkarrekin taola, mobiakin jolasten ezakitze, eta guk adibidez txikitan hori ez dugu bizitugu azkenin, lautertan plazan, eta gelditzen ginen hortako da, ja. Mino, guain bai batela joera hori mobiakin ta ibiltzeko gehiago. Adin hortan, gura adinen ikuste ez dakit, Mino. Musika, filmak, mugikorrez kontsumitzen dituzu? Bueno, depende leku, autobusetan eta praktikoa da. Telebista baino, bestela bai. Musika ditzeko bai. Bai, azkenin kotxin itxin zaudela zerbait egiten bai. Mino bertzela egiaranik ez dut haun itzibiltzen mobila gauza horietako. Youtuberrek zer arrakasta daukate herrian gazteen artean? Ez dago, hemen ez dut arrakastari bat ere. Eta badago herrian norbait hemen bertakoa ezaguna dena? Ez nik dakidala, Ez, Nik dakitela ez. Ze etorkizun iragartzen diozu sare sozialen erabilpenari? Niretzako gehiegi erabiliko da, eta lekua sobera hartuko du. Batz ere, zabaltzen diren gauza batzuk ez dira beti sobera zabaltzen dira, behar dutena baino gehiago zabaltzen dira. Ekitaldiak eta merezi dute zabaltzea eta hortarako dira, baina gero batzutan gauza batzuk ez dira pertsonalagoak eta sobera zabaltzen dira, eta orduan hori askotan niretzako gutxienez horrek gauza batzuk mugatzen ditu, ez hori jakinda denek ikusten dutela orain nolako posta guzti horiek. Nik uste anitza. Nik uste herri txiki batin igual ez dugula ikusten ez hainbertzeko presentzia hori ez, baina hiri batin adidez, zu kanpotik joan eta ikusten zu haitz presente bezala ez, erabilera hori. Eta beharrezkoa den zerbait gaztintzat. Hori erabilpen hona eman eta horrerire bai, ze azkenin ez batxu bere alde honak eta batxu bere alde txarra gauza guztik bezala. Hori. Nik uste kontzientzia pixtia falta dela pixkotere ez. Sare sozialen ingurun do ematia horren inguruko hezkuntza bat. Aurrak zateko kontzientzia hortan eta jakiteko nola erabili bezala. Ezagutzen duzue Lesaka? Bai, Lesaka ezagutzut. San Fermin eta aparte ere ezagutzut Lesaka. Bai, nik bai. Nik ere. Eta bi herrien arteko anaitasun harremana izateak laguntzen du ezagutza hori? Ez nuke errango, gero zekit. Kasualidadez ezagutzen badu Lesakako bat, ez da horregatik izango garela lagunak edo ez. Ezkenan kasualidadez tokatzen da, bai edo ez. Nik egiaran ez dut. Nik lanangatik badut harremana hango jendikinta. Baina orokorren ikerran bera herrik badula harreman gehiago iparraldeko azkenin muga duten ez euren hartin badela harreman gehiago. Bai. Lesakako bino. Bai. Eta ze irudi daukazue Lesakaz? Niri gutxinez Lesaka gustatzen zait, Lesakako jendea ere gustatzen zait. Gero irudia ez dakit, hainena ez bizi izan, orduan ezin zut askoz gehiago esan. Nik uste aurre iritzirik ere ez dugula, ez? Ez dakit, azkenin ikusten duguna. Bai. Irekik, normalin, euskarak ere badula bastante indarran, eta... Ni egonan ez bizpairu aldiz egiaran, eta herri bezala polita, baina bertzela jendia eta hola egiaran ez dut sobera izautzen. Baduzue harremanik bertako elkarte, gazte edo pertsoneren batekin? Nik pertsonekin bai, nik pertsonalki bai. Azkaingo gehienek ez dute, hori, hola da. Eta elkarteekin, oraindik ez du loturarik, barko genuke. Mendi bestaldean da eta ez dugu bat ere loturarik hasi. Pirineo mugak eragina handia du?
Pirineo mugak ez dakit, baina muga ofizialak, bai, muga ofizialak badu. Kultura ez da berdina, eta batzu iruditzen zaie Lesaka oso urrun dela, eta ere joan dongo dira Siberuko beste puntara normal. Muga horrek iten du, baina Pirineo mendi horrek ez. Azkenin, bira, da gauzat, nik uste inoiz ez duguna solastu. Ez? Eta, bai badugula, igual ez dugula harreman handia iparraldeko kinta egia da. Nik uste mendin asuntuari ez dela, ez? Hau izan ez dugu joera joateko... fisikoa. Hori da, ez dugu joera joateko iparraldera, eta nik uste dela horren ohitura kontua, ez? Azken ingu mugitzen gaila hemen ingurun, eta... Bai. Orduan, desberdin bizitzarete alde batean bai bertzean? Bai, hori kultura ezberdina da. Azkena, esango dugu hemen kultura frantses hartzen dela pixkat, eta kultura espainoletik ere baduela. Azkenin, nik uste alde guztietan bizigarela diferente nik uste. Bino, ez dakit. Nik adibidez euren errealitatea ez dut izautzen zuera, orduan egunerokotasuna eta ez du izautzen, orduan nik uste zen loiakinen ere erraten euren bizimodua eta nolkoa den. Nik uste harremantzeko orduan nik uste berdintxu, inguruko herritara eta jotzen telagu bezala eta... Bai. Ordutegin arabera, bai. Ino ez dakit, egia erran. Nik ez dara egia erran. Gauza unitze egiaran, guain arte egiaran enun pensatua, mino gustatuko zitzaren izautzia bai beraien gazte bezala egunerokotasuna ohiturak dena. Animatzen jugu tortzen honat, Bai. izautzeko. Dugu aratere joatean gara. Azkain, hobekio ezagutzeko eta maitatzeko, zer jakin beharko genuke? Jakin ez dakit, etorri eta nahikoa da. Beste egunean edo bisitatzeko ere. Etorri honat, eta ikustia ez dakit. Lesako txoko difendik izautzia eta jendikin harreman hori izatea, ez? Bai. Eta hori mantentzia. Bertze herri batetik heldu den gazte bateri, ze eguneko plan eginen zenioke? Azkainen eguna pasatzeko herrian bertan eta ez duzu gauzainitz, ostatuak eta badira, denbora pasatzen da azkenean horietan. Gero hori, hemendik Larrunera zuzenean joaten da, eta ondotik nahi bada, beste biraldiak ere badira ezain gora joan da, errexagoak nahi bada, edo hori bueltatxo bat egiteko. Asteburu bateko nik uste bira gaztintzat badela aukera deixent, igual errandugun bezala guarre mantzen garela ostatutan ere, eta gara nik uste gazte batzuk kanpoko gaztik etortzen direnik do nahi gabere sortzen dugula harreman bat bezala. Ostatutan eta gauden, igual kanpoko norbait ikusten zu, eta nik uste garela bastante... Badugu tendentzia jotzeko euren gana. Bai, eta hori azkenin... Lan bat, mendirea bueltat ematera seguro, gozatzera hemengo mendiataz, eta gero zerbait jartzera hemengo ostaturen batin. Herrikukin sarremantzeko, bai. Eta asteburuko plana balitz? Asteburuko plana besta tokatzen bada dudik gabe, eta bestela, berdin, mendira eta plazan giro, gau aldean bueltatxo bat edo, baina bestela ez da guain beste gauza egiteko ere. Azkaingo plaza, frontoia eta hori, hemen giro politena hemen egoten da. Gaur astelena, beraz, dena itxia, baina, normala egon.
zubi gainekoa egiten den zubia. Eta gainera daitz toki polita, ze bai badire ostatuk ingurun ere, eta bertan zerbait hartzeko eta daitz leku polita. Eta hori, erranduten bezala zubi gainekoa, dantzatzen dute hemen gainin. Dantzarin eta hainen, San Ferentan hainen presente eta hainen garrantzitsua den tradizio bat, ez? Elkartzen da jende gehien hemen, erromerikin eta hain famatu diren feritan ere, ez? Bai, azkenean hemen animalik eta hola, feria egunin lotzen juzte hemen animalik, postuk ezakitze, eta nik uste hau dela besta guztietan erdigunea bezala, ez? Hemen elkartzen dela hori nireak errandun bezala jende gehiena, eta Lesakako toki politenetarikoa ere errari nukeni. Bai, bere esina eta... Bai. Ongi izan, eta urtzen dugun gutxienez Lesaka eta gure arteko lotura hobetzen, poliki-poliki, eta berdin hegoaldeko beste herriekin ere. Ez da bakarrik Lesaka, muga hementxe dugu eta muga hau oztopa handia denentzako. Arte, hemen esbete izegu. Hori da. Gure joaten alganara eta aldera ere, baina nahi zuenik, hemen dago Lesaka zuen espero. Bai.